entzuten duzu etxorien kantua? Bueno, Fernando Morilloren Historio guztien taupada liburuan natura oso presente dago. Joseba pertsonaiaren bitartez. Joseba zuhaitzekin hitz egiten du. Bai, zuhaitzekin. Naturan mezu ederrak baitaude, baina jakin behar dugu entzuten. Jose Anartze, poetak, txori poema idatzi zuenak, komentatzen du bere poema batean, Hain lusaz izeneko poeman, nola natura mututzat zuen. Hau da, pentsatzen zuen natura mutua zela. Eta bapatean konturatu zen bera zegoela gor. Eta hori da askotan gertatzen zaiguna. Naturak etengabe bidaltzen dizkigu mezua, baina askotan ez dakigu seinale horiek interpretatzen. Bueno, liburuan agertzen diren zuhaitzen mezu horietako batzuk alegiak edo fabulak dira. Badakizue zer diren alegiak? No, guk adibidez euskal literatura Bizenta Mogel idazlea daukagu. Berak ekarri zituen alegiak edo fabulak literatur klasikotik euskerara. Alegiak animalia protagonista duten narrazio txikiak dira, irakaspen ederra dutenak. Irakurriko dizuet Fernandok idatzitako bat. Aseria eta Arbia betiko lagunak ziren. Beste animaliek esaten zietenean laguntasunura okerra zela, ez zieten jaramonik egiten. Eta elkarrekin jolasean jarraitzen zuten. Ederra, ezta? Bueno, orain utziko zaituztet, ia naturaren taupadak entzuten jarraitzen dudan. Aio!